eta leire gara, eta euskalki buruz izango. Lehenengo da euskalkien sorrera edo jatorri, esan aldea bi moduz. Daude bi teoria. Lehenengoa da euskararen batasuna zabala dela eta bigarrena berrikuntza komun ugari daudela. Horretaz gain, euskararen barruan ikusten den zatiketa hirukoitza da. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa multzo batean daude, Ipar Euskal Herria bigarrenean eta Nafarroa hirugarrenean. Ni euskalkien banaketari buruz hitz egingo. Euskalkien banaketa lehenengoa zaharrena Bonaparteren mapa eta hemen ikusten duzuenez nola banatzen diren euskalki. Kolorea. Eta hau koldo zozoren mapa. Hau da nola esaten den ostirala euskalki ezberdinetan. Lekeition barisaku esaten da, Oñatin ebakoitz, Aramion barikue, Azpeitian ostirela, Untxaman hortxileri, Zenperen hortxialia, Urepelen hortxiala eta Artxaien ostiala. Orain ditugu dizuegu gara ipintzen dugu, orain egin dugu eskema bai gaiaren buruz zuek ulertzeko. Euskalkia. Bost taldetan banatzen dira, mendebaldekoa, zuberotarra, nafarrokoa eta nafar-lapurtarra, eta erdialdekoa. Mendebaldekoaren barruan daude hiru mota, sartaldekoa, sortaldekoa, tartekoa. Eta gero, erdialdekoa, sartaldekoa, sortaldekoa eta erdigunea. Hau da mendebaldeko mapa. Hauek dira herrialde muga. Puntutxu hauek dira herrialde muga. Eta marra lodia euskalki muga. Eta gero euskalki muga da. Eta hauek dira tarteko hizkera. Mendebaldekoa. Hauek dira mendebaldeko ezaugarri nagusia. A batekin amaitzen duten hitzak bestea agaitzen zaie. Eta A eta ea sortzen da. Adibidez, neska esaten da neskea eta borroka borroke. Bizkaia gehienetan dago edukaren adizkien erroan. Adibidez, dekot daukan, dekozu daukazu, dekozue daukazue eta dekie daukate. Mendebalde zabalean jota bihurtzen da isa. Adibidez, aizkora esaten da aizkora. Eta bai eta ez erako galderetan ala ipintzen da amaieran. Adibidez, ez zatoz ala eta ikusten duzuenaz, Zuberotan. Hau herrialdearen muga da. Eta hemen gehien bat zuberotarra hitz egiten da. Fonologia bokaletan. U bokala U diesarekin bihurtzen da. Ezagun. Eta oso indartsua da O U egiteko joera. Adibidez, honetan, unetan. Kontsonanteetan berezia da jotaren ahoskaera. Jakin. Eta noizean behin galtzen dira bokalen arteko dardarkariak. Adibidez, erori eoi, eta haragi agi. Hau herrialdeko mapa da. Hemen herrialde mugak daude, hemen euskalki mugak, hemen azpi euskalki mugak eta hemen tarteko hizkera. Adibideak. Bai ezerako galderetan al partikula erabiltzeko joera dute. Adibidez, etorri alaiz. Gipuzkoako alderdi batean, txi osagaiak itanoko adizkietan sartzen da. Adibidez, nago natzio, nabil natzibilek eta nio nitzoa. Zetaki pluralean erabiltzeko joera dute. Adibidez, ditu dizkiak, dizkinak ditiak edo ditin. Nor nori
Sortzaileko adizkietan berriz ai, a egiten da zenbait kasuetan. Adibidez, zaintzak, zaintzak eta zaizosak. Bueno, hau Nafarraren eremua da, Nafarra hau da, eta hemen Euskalki muga hau da, Euskalki muga puntutxoekin dagoena, eta tarteko hizkera grisean da. Nafarrako ezaugarri batzuk. Erderatik on. Mugitu duzu. Horrena Orain bai. Ez mugitu. Erderatik hartutako hitzetan on, ion, ona eta iona ipintzen dira amaieraz. Adibidez, balkona, balkoia, balkona esaten dute, edo limoia, limona. Azenturik gabeko bokaletan galtzeko joera dute. Alde batetik, ekarri esaten dute, edo ikusi esaten dute, eta beste aldetik aberats esaten dute. Nor zaileko adizkietan hit da pluralagile erdiguneko eta zentraldeko azpizkalkietan. Ditit, dizkit. Zio, ditio, dizkio. Eta horrela guztia. Nafarra laguntarra, hau da. Eta erdialde muga, hori da. Euskalki muga, hori. Eta tarteko hizkera. Ezaugarri. Nio da eremu atzizkia txikigarri, gehien erabiltzen dute txikia esateko dela, adibidez, hautxo haunio esaten dute. Hitz hasieran, isa ipintzen dute, adibidez, ximino, gu tximino esaten dute eta bereiek ximino, eta txoria, xoria esaten dute. Neor, inor, egiturako izen ordainak erabiltzen dira. Neoli, neun, neundik, neorat. Gero ipiniko dugu izo bat. Bai,